Orduan, zer eginen dut gaixo bekataria? Arartekoak faltaturen kontra juile handia. Abokatzen ez dakike ehork haren gortian, hogen oro publikoki agerturen orduan. Ela sotoi orok egin orain penitentzia, behar orduan ez dukegu gero agian aintzina. Aniz jende engainatu doa luzamendu jaz, seguraturik ehork ez du egun baten bizia. Gu girade egun oroz, erioaren azpian. Behar dugu preste eduki, gure gauza guztia. Gure gauzez ordenatu oso giren artian. Gero ez dugun egiteko ezaz azken finian, harimaz aski egiteko badukegu orduan. Pentsa otoi nola gauden, bi bideren erdian. Salua bano damnatzeko perileko puntuan. Ehor fida ez dadila otoi banitatian. Zainduiak etzira den sartu banitatez glorian. Ela sotoi unat beha bekatore guztia. Bekatu jaz damnatzen du jangoikuak munduia. Zerenan bat bekatutan daramagu bizia. Eta gu aurk, gure faltaz, galtzen gure buruia. Artzain orok biltzen ditu irdiak, arratsaldian. Leku onerat eramaten, eguraldi gaitzian. Bat bederak pentsabeza harimaren gainean, nola saluaturen duen ura bere finean. Bekatorek infernuan dute pena handia. Pena handi izigarri ezein pauso gabia. Sekulakot egon behar hango sugar bizian. Zuhurdenak ara estoen egin penitentzia.